Ba, bideotxo labur honetan, saiatuko naiz egiten, holako errubrika mugimenduarekin egindako errubrika gutxinez eman pista batzuk. Zuen praktika onak, edo zuen praktikak ea onak diren edo onak bihurtzeko edo hobeagoak bihurtzeko gako txik batzuk. Bara, praktika onak aztertu ditzatzen. Abiatuko naiz, aurreko bideoan Ainhoa Pujanak aipatutako 6C horiek daz. 6C horiek, Ainhoak ez zuen aipatu, baina aipatu beharra hau, liburua bera nundik datorren gundik atea dugun hau. Ba, Becoming Brilliant What Science Tell Us About Successful Children, hau da, zer esaten digun zientziak eta nola bihurtu ikasle arrakastatxuak. Eta horrean, beraiek identifikatzen dituzte 6C. Kolaborazioa, komunikazioa, edukia, critical thinking edo pentsamendu kritikoa, sormena eta berrikuntza eta konfiantza edo autoestima. Self confidence esaten dena ingelesez. Has gaitezen kolaborazioarekin. Nik hemen emango dizkizuet 4 pista edo 4 item behatu beharko zenituzketenak. Lehenengoa, erronkak ipintzen dizkiogu gure ikaslei, denei edo batzuei bakarrik. Guk maigaineratzen ditugun gure praktikak sortu behar izan behar dira erronkadunak, baina denontzako. Beste, taldean egiten dugu, taldean lan egiteko jarduerak, egoerak sustatzen ditugu. Zer batzutan, ipintzen ditugu ikasleak taldean lan egiten, baina ez dianak taldean lan egiteko gauzak, bakarka ere egin daitezkenak, eta hori ere zaindu beharko genuke. Taldean lan egiteagatik ere hori aztertu behar dugu. Bestea, arrakasta lortzen dugu, denon arrakasta bermatzen dugu. Sustatzen ditugun jarduerak eta sustatzen ditugun praktikak eta den guzti horiek izan beharko liatekete deno ikasle guztien arrakasta lortzeko edo. Eta gero laguntza. Laguntza nola ematen ditugu laguntzak? Guk bakarrik ematen ditugu laguntzak? Edo behaien artean ere ematen dituzte laguntzak? Laguntza ematen irakasten ditugu ikasleak? Batzuk ez daude prest, prestautak. Batzuk ez daude prest, eta horiek ez zitu behar ditugu prest egoteko, baina beste batzuk ez daude prestatuta. Komunikazioa. Gure praktikak aurrera ematen ditugunean, baliabide anitzak eskaini behar dizkiogu gure ikasleei. Berdin dit, atxe-atxekoak izan, batxilergokoak izan. Guk baliabide anitzak eskaini beharko genizkieke, eta hori egiten dugu beste galdera bat. Nik galdera botatzen ditu. Bigarrena, prozesuaren arkitektura. Gure ikaslei plazaratzen diogu hola normal, tranquil, nondik nora doan prozesua, ikasiko duten hori, nola egingo duten, zeregatik egiten ari diren hori. Ikaslek ez dakitenean zertarako diren ariketak edo danadalakoa, zentzua galtzen du, gure egitekoak zentzua galtzen du. Beste bat. Beste gade bat, prozesuaren arkitektura plazaratzen diogu ikaslei. Bestea, lorpenak eta akatsak. Lorpenak komunikatu behar ditugu. Eta ikasle jakin beharko lukete esaten, zer ikasi duten. Baina baita, zer ez duten ikasi eta ikasi behar ikasteke duten hori ere, bizibilizatzen jakin beharko lukete eta komunikatzen. Ba naiz gai hau egiteko, baina oraindik ez naiz gai, baina izango naiz hau egiten. Nik uste dut bi prozesu horiek eta parez-pare eukitzia oso aberatsa dela ikasle baten pertsona izateko bide horretan, ibilbide horretan, pertsonalki ere oso aberatsa dela. Eta azkena, edatzen dugu, sortzen dugun guztia, komunikatzen dugu, baina ja ez gela barruan. Komunikatzen dugu komunitatean, familiei komunikatzen diegu egiten ari garena. Sortu duguna, sortuko duguna.
beste gainontzeko eskolako kidei esaten diegu egiten duguna, batzutan itxi egiten dugu gure gelako atea eta ez dugu kontatzen egiten duguna. Ordan hor irla bat sortzen da. Eskolak ez lukete izan bihar irlak. Izan beharko lukete gutxienez irla multzo bat nola da hori. Hirugarren zea, edukia. Ikasleekin edukia sortzeko tresna anitzak eskaini behar dizkegu. Eta ez naiz hitz egiten ari bakarri tresna materialak. Izan behar da bai tresna kognitiboak, prozedurazko tresna batzuk ere. Ikaslek ez dira jaiotzen jakiten hainbat gauza egiten, eta gu gara beraien hezitzaileak. Gu gara hoien erantzunkizuna dutenak. Gero, eduki horiek ba aldira elkarre eragileak. Hau da, sortzen dugu erlazioa, edo dira berriro ere irlak. Hirugarrena, batzutan burua usten dugu sortzen eduki hau guazen sortzea, eta batzutan daukagunetek abiatu gaitezke. Ez dagoelako dirurik, ez dagoelako denborarik, ez dagoelako dana dalakoa. Daukagunetek abiatu gaitezke, eta daukagun hori aberasten, sortzen. Guazen, batzutan, joaten urrunegi joan gabe ere, baditugu gure ikaslek eta gu ezitzaile bezala sortzeko dukia, batzutan gure armario napalean gorreta zenun ez dakize hori, ba, erabili dezakezu. Berdin dizertarako. Eta gero, aniztasuna kontutan hartu behar dugu, eta horretarako ipini ditut, eta horreko more batzuk. Moreak sortzen dugun hori izan behar duelako eredu. Osa, guk ezin dugu eskaini ez edukiak, ez dana eredugarria, eta gainera eskatzen ari diogu gure kurrikulumak esaten du pertsonen arteko berdintasuna zaindu behar da lan gizon emakumeen, baina gu izan behar gara eredu. Orban, eta sortzen dugun hori ere izan behar du eredugarria. Eta diversity ipini dute hemen, hori ez, aniztasuna ere kontutan hartu behar dugu, edukia ere irisgarria izan behar duelako, hainbat. Sortzen dugun hori irisgarria da? Igual ez da, baina guazen, abiatzea daukagun horretatik eta irisgarria egin. Harik eta polita izan leike ikasleten. Critical thinking. Edo, pentsamendu kritikoa sortzeko, ba hemen ere, guk egiten dugun jardun horretan, ikasleak sortu behar ditugu egoera batzuk nun egunerokotasunan aurrean beraiek pentsamendu kritikoa sortu behar dugu, eta horretarako guk eskaini behar dizkiogu estrategiak. Egunerokotasunean, hau da gaur egun gertatzen diren hainbat gauzekin ze iritzia dute. Ikasleek iritzi propioa eduki behar dute. Eta ere bai, guazen atz, eta errazio handia dauka elkarbizitzarako kompetentziarekin. Atzokoa, leno pasatakoa, ze iritzia dugu? Ze gertatutako horren aurrean, ze iritzia dugu? Ze iritzia dute ikasleek? Jartzen diegu egoera horietan? Pentsatzen, ba, duela 10 urte Euskal Herriko egoera soziopolitiko-linguistikoan aurrean ze iritzia duten? Bueno, pas, ez dut esaten baino, ariketa polita da, eta sustatzeko batez ere pentsamendu kritikoa. Gero kultura eta kultura artekotasunaren aurrean iritzi kritikoa ere lantzea polita da. Eta kulturek ematen digute, holako kulturak eta kultura anitzak ematen digute, ematen digute abagunea, ez, aukera. Eta gero, espiritu kritikoa lantzeko ikasleak ipini behar ditugu arazo batzuen aurrean, eta indarrean dagoen kurrikulumak hoxe esaten dago, ez? Arazo egoeren aurrean, arazo egoera dala unitate didaktiko edo proiektu baten motorea, bueno, ba, guk jartzen ditugu gure ikasleak arazoen aurrean. Arazo ez da izan behar arazo fisiko, hor,
Bueno, ba, araz, problemen aurrean beraiek, beraien estrategiak pizteko eta jartzeko egoera bizi batean guk ipini behar ditugu mahai gainean, jarri behar ditugu umeak eta gazteak egoera horretan. Bueno, sormena eta berriztapena. Bueno, ba, etengabe aldatzen dagoen gizarte honetan, gu sustatu behar dugu gure ikasleengan sormena. Eta gaina, beraiek sortzaileak direlako jaiotzez. Gazteagoak, umeak txiki-txikiak direnean sormena daukate bizi-bizian. Eta hori batzutan ematen du eskolak, instituzio bezala, batzutan hori estaldi bezala egiten dugula, ez? Hori esaten dute hainbat liburuk. Hainbat adituk, guazen gu estaltzen ez dugun hori berriro piztea, ez dugu nahi estali, nahi dugu piztu. Ba, horretarako izan behar dugu irekiak. Eta irekiak zentzu orokor batean. Guazen gure burua apur bat, guazen gure begiradak zabaltzea, eta horretarako esnatu behar ditugu zentzumen guztiak. Batzutan, askotan zentzumen batzuk ahaztu iten ditugulako, ez? Eskolan ematen du eskolan bakarri dela entzun, hitz egin, baina eskuetena gauza asko egin daitezke, piztu behar ditugu, esnatu behar ditugu zentzumenak. Apurtu behar dugu, ez araua norma bezala, baina bai apurtu estereotipoak. Apurtu behar ditugu buruan sartuta ditugu noen bat eskema, ez? Ba, ja ez da, badakigu ja ez dala irakaslea zutun ikartillo batean eta ikaslea banaka. Badakigu hori, ba, apurtu behar dugu horrekin. Eta hori horrekin apurtu dugu moduan, apurtu behar dugu enbat gauzekin. Hori pentsatzen duenik. Eta ez dugu izan behar beldurrek. Beldurrek, alkambio, beldurrek frakasolako beldurra. Bueno, ba, ez baldin bazaigula hasiera batean, atera, igual beharrengoan. Baina, guazen. Guazen saiatu behar gara, bestela. Saiatzen ez da, eta azkenekoa, eta bebai da oso garrantzitsua, ba, autoestimoarea landu behar dugu. Gurikasleen autoestimoa landu behar dugu. Ez dugulako astu behar ikasleak, pertsonen artean, mugitzen garen eremu honetan, dena garela aragi, dena garela sentimendu, eta batzutan astu itezaigu, ez? Batzutan astu itezaigu ez da irakasleen artean, ez? Guazen, gure ikasleen autoestimoa lantzen. Horretarako, banditako batzuk botatzen ditut. Adibidez, ospatzen ditugu denon lorpenak. Edo batzuenak bakarrik. Tratatzen ditugu denak berdin eta denak dira pertsona bakarrak. Sentitu arazten ditugu gure ikasleak espezialak. Izan behar gara, Fernando Trujillo dio moduan, memorables. Gurekin gogoratu behar dira. Eta ez gurekin, gure aurpegiaren gure izenarekin, baina gurekin egiten zutenarekin. Ze gogoratzen zarete zuen irakasletaz, zure klaseetaz. Izan gaitezen memorableak, eta gutxinez gure ikasleak, gure klaseak izan daitezela memorableak. Ondo egindakoa publikoa egin behar dugu. Denona ba gaur, ez dakit nork lortu du lehenengo aldiz, ez dakit. Lana dalakoa. Ba, guazen enpoderatzen jabetzea, hori oso itz feminismotik ekarri dugun itz potoloa da, guazen jabetzea eta alduntzea gure ikasleak. Eta azkenik, ba, sustatzen dugu gure jardunean heziketa emozionala? Ba, guazen egitea hausnarketa bat. Eta, bueno, zei irudi hauekin, hause da, nire ustez, nik enbaten dizkizu edan gako batzuk. Enbat gehiago daude, eta batzuk igual ez arete egongo ados esan dakoarekin, edo bai, edo ez. Amar nia gauzareio esateko daude, baina, bueno, hause dira nire irudi hauetan zelatu nahi izan dudan. Hori, edo.
zarrakoak edo danara.